San Miguel Ligan, denok egiten dugu arra. Parte hartu eta eskuratu VIP sarrerak. Arratsaldeon Galiziatik Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi. Hemen txegara gaur Moañan eta Moañako 32. bandera izango dugu hemen jokoan, Fandi Kosta saria. Eta hauxe dugu, Espainiako txapelketaren ostean, San Miguel Ligari dagokion 10. jardunaldia. Hortxe ari zarete ikusten, helikopterotik hartutako irudien bidez, estropada eremua. Eta aipagarria da, haizeak duen indarra. 20 kilometroko abiadurako haizea izan dugu, orain pixka bat etxi da, 15 eta hego mendebaldetik jotzen ari da une honetan, eta estropada eremua itxasadarra izateko, nahiko nahazia dugu, eta haizea olatu ederrarekin gaurko honetan ere. Eta gogoratu behar dizuet baita ere, San Miguel Ligako lehiaketa batzordeak bertan bera utzi duela, Kaikuri ezarritako 3 segunduko zigor hori Getxoko banderan izan zen, eta orain bi hautagai nagusien arteko diferentzia 5 puntukoa dugula zelkapenean. Hondarribiak 86 puntu ditu, Oriok 91, gero Kaikuk 80, eta laugarren San Juan da 55ekin. Hauek horrezko txandan izango dira gaur, hortxe ari zarete ikusten, Moskeire inguruko kaia, hor ondartzatxo bat ere bada, eta hoxe da estropada eremua hemen Moañako Tiran auzoan. Tiran beraz gaurko honetan etxean arituko da, eta hemen arrauntzaleak eta protagonistak estropada bertatik bertara jarraitzeko, sale desiente, eta euri jasa handiak izan genituen atzo, baina aipatu behar da gaurko honetan, baldintza hobeagoak ditugula, baina giro haizetxua. Eta ea, zer dioen gaurko estropada eremuari buruz eta gaurko baldintzei buruz gure adituak. Ibon Gaztañazpi, arratsaldeon. Arratsaldeon, Miguel. Bueno, zer diozu ba? Bueno, esango dugu, nik uste dute azkeneko urteabetan Galizian gehien bat Moañara etortzen ari garela, eta zuk ondo esan da bezala, gaurko protagonista haizea dugu, lehenbiziko eta 3. luzeetan haizea kontra izango dute traineruek, asko kostako zaie ara heltzea, eta gero barruaka nik uste dut tiroa bezala etorriko direla. Esan dezagun Moañako estropada eremu hau duela urte batzuk pixka bat aldatu egin zutela eta bigo aldera jarri zutela, eta bukatzeko esango nuke liga pixkanaka aurrera badoala, eta puntu oso garrantzitsua duela jokoan, eta bai betik eta goitik pixgarri eta interesgune asko dituela. Horre, Galiziako telebistako kideak ikusten ari zarete, eta hemen txegara, estropadari hasiera emateko pronto. Eta lehenengo txandan, lehen kaletik Astillero izango dugu lanean, bigarrenetik Urdaibai, 3. Pedreña, eta 4. San Pedro. Eta zelkapen nagusian, ontzi hauen artean, esan behar dugu gauzak estu xamar ditugula, eta emozioa badagoela, alde batetik San Pedro eta Astilleroren artean, Ibon, hor burruka ederra dago, baina Astillerok lasaitasun puntu bat badu, hain zuzen badakiela, ez duela mailarik galduko, Kantabriak beti behar duelako, horrela diote estatutuek, ordezkari bat San Miguel Ligan. Hori da, Astillerok lasaitasun hori badu, baina San Pedrorentzat ez da berdina, 10. edo 11. bukatzea, eta alde horretatik, 9 jardunaletan borroka estua izan da piontzi horien artean, eta bestetik hemen jarraitu beharrekoa izango da, haizeak normalean garaiontatik aurrera behera egiten du, eta badirudi ondoren etorriko diren ontziek baldintza hobeak izango dituzela, sailkapena hortxe daukagu, Urdaibai oraindik 4 puntu falta zaizkio 0 heltzeko, ez du lortu oraindik azkena da, eta Urdaibaik ere, ia margen oso gutxi dauka aberiarik egiteko, eta jarraitu beharrekoa Urdaibairen gaur eguneko Euskadiko eta estatuko txapeldunaren jarduna jarraitu beharrekoa gertutik. Zalantzarik gabe, Urdaibek alde batetik badu helburu garbia, helburu handia zen hasieran, 85 puntuko zigorraren berri izan zutenean, hori dena gainditu eta 8. amaitu, gero ligako azken aurreko estropada herrian dutelako Bermeon, ordurako txartela lortzea ez dugu esango ezinezkoa denik, baina zaila bai, Ibon, nahiko zaila. Bai, nahiko zaila iruditzen zait niri, iraileko 3. larun batean
Urdaibai, han bere herrian egotea arraunean, eta nik uste dut pixkanaka joan behar dutela, lehenbizik positiboan jarri, eta gero, 11garrena saiestu, playoff-teatik, ospe egiteko. Hala ere, Urdaibaik Bizkaiko, Euskadiko eta Espainiako txapelketak irabazi ditu, eta 3 bandera ere bai, San Miguel Ligan, eta esan daiteke nahiko usta ona bildu duela demoraldiaren lehen zati honetan. Orain, ikusiko dugu abuztuan nola moldatzen diren, ongi hasi dira, txapelketa irabazi eta Espainiako txapelketa Castron, baina talde indartsua da, eta nahi izango dute hauek jakina bide horretatik jarraitzea abuztuan eta irailean ibon. Bai, nik uste dut denboraldi udarako ezin hobeto bideratu dutela, 3 bandira San Miguel Ligan, 3 txapelketak irabazi dituzte, kuadrilan ambiente ona, 18 arraunlarirekin ari da Jon Zaltzamendi, eta nik uste dut Hondarribiaren baimenarekin, iruditzen zait, pasaden asteburura arte, Orio eta Kaiko baino, puntu erdi bat goiti dagoela. Hortxe dira lagontziak, eta Erne epaimailan ere laizter hasiko dira eta ontziak behar bezala kokatzen. 4. kaletik ikusten dugu San Pedro, oraindik ez da txartu gabe, eta behar bezalako moduan kokatu beharko du ontzia, orain erabat gurutzatuta du eta. Hemen kontua da, Mikel, esan dugu, ego mendebaldeko haizea sartzen dela, eta lehenbiziko luzean, treneruak, haize horrek, estriborretik joko ditu. Hortik San Pedroren arazoak behar den bezala, estatxari heltzeko eta salida emateko moduan jartzeko. Lehenengo luzean lan handia izango dute, gero haitzaren laguntzatxoare bai, eta izango dute bai. Eta horian aritzeko aukeratxoa. Hau ez da ondoko itxasoa, ez da itxasadarra dau, baina ikusiko ditugu begira. Urdaibai ikuste dugu, eta baita Zilero ere, palka txikiarekin, hortik atera kontuak. Gure oituretara etorrita, guk esaten dugu itxaso zabaleko estropada edo ibaiean edo itxasadarrean dagoen estropada, baina hemen Galizian hain zabala denez, hau adibidez, Bigoko itxasadarra, Arousakoa, bihar ikusiko duguna. Hain zabala dira, hain ezberdina dira, noski ez da itxaso zabala, argi dago. Hor Agino aldean eta badakigu nola joaten diren entrenatzera, hemengo arraunlariak Donostiako estropadari begira eta barez, hori Boirokoak eta betidanik egin izan dute, baina noski kokatu behar gara hemengo naturara eta hemengo baldintzetara, eta gure Euskal Herriko ikusleek ere nolabait hori buruan sartu beharra dute, ez da, Ibon, Euskal Herriko baldintzak edo Kantabriako baldintzak hemen ez ditugula, erabat ezberdina direla estropadaremua. Oso bestelakoak dira, haize olatua da hemen, itxasadar zabalak dira, eta haize olatu horrek hemen, han baino indar gehiago hartzen du, hango ibaietan, ezin da horrelako haize olaturik ikusi, eta pentsa ezina da, han, ibaiko erreka batean, estropada batean, ontziak palkarekin ikustea. Joko dituzte gaur salto galantak, Eta gero bestea esan beharrekoa, Mikel, koefiziente handiko mareak dira gaur, ura bera emana eta korronte handia dago, Eta hori, batipat estropadaren honetan beti izaten dugu, eta gaur ere errepikatuko dugu, 4. kale horretatik eragin handia du. Baita ere, besteak beste, portuko mugimentua dagoelako. Erne, bandera txuria gora, eta bandera gorria bera orain. Jaun Andreok, hasi da, estropada, 20. segunduaren zain geratuko gara, hortxe doaz. Eta lehen kaletik Jimeno, makurtuta hasieran, orain zutitu da, orain Aranberri makurtu da, 2. kaletik, eta jadanik ikusten dugu apar mordo eder bat. Bai, begira Urdaibairen aurrea, Zenbat apar ze pisuz atera datzen duen, eta hor arraunerako hori nahiko, baldintzak askarrak, Pedreña eta San Pedro segundu pare bat galduta jadanik, azkar, hasi besterik ez da egin hau, baina diferentziak izango dira. Ontzi bat jadanik, Astillerok lehen kale horretatik babes puntutxo bat ere bai behar bada, eta ikusi ze diferentziak, San Pedro eta Pedreña 4 segunduko atzerapenarekin, eta kanpokaldeko kaletatik doaz, 3. eta 4. Bere alaxe atera dute diferentzia eta horra Astillero. Hemen Astillero, eta ipatu behar da Angel Gomez, alde batetik bestera ibiltzen duen gizona, garai batean Pedreñako entrenatzaile izan dauka, Kamargon ere bai, gaur espalda Nababorren. Eta bestela esan daiteke
titularrak edo onentsuenak edo jarri ditula Kruzese. Bai, Astilleroren inguruan eta bere 14koaren inguruan esan aldaketa gutxi egiten duela Garruk, tarteka batzu Angel Gomez aldatzen du, Portilla ere ekarri du, 3. tostara estriborrean eta nahiko taldea egonkorra daukala. Hemen Bermeotarrak, Astillero eta Bermeo estropadoren buruan, San Pedro bostera, Pedreña ere bai, eta Urdaibairi dagokionez, falta diren gizon garrantzitsu batzuk bai, tartean Banjoremeke. Hori da, estropadak egin txuna jokatzen dituen mutila, 5. tosta baborrean, Anjabi Polo pasadu, eta Fernando Rua kontrankean. Jon Saltzamendi aldaketak egiten ari da, errotazioak egiten ari da, eta gaur ere, bere politika horrekin, jarraitzen du eta begira aurrea, zeinen zikina daraman Urdaibai. Eta Urdaibai orain estropadaren buruan, baina Astillero ederki eusten ari da, San Pedro bostera, Pedreña 7. Pedreña Espainiako txapelketan ikusi genuen Astilleroren aurretik kontsolazio txandan, baina noski egun hori egokia zen aldaketak eta egiteko, gaurkoa beste erabateko testa da, eta ea nola moldatzen den gaur Pedreña. Hori da, Carlos Aparizo jarri du gaur aurrean mantilak, eta Jose Antonio Gartzia lehorrean utzi, eta nik uste dut, inork pasaden astean estatuko txapelketa jarraitu espazuen, esan, hauen aldaketa nabarmena trenerua bera dela. Amilibiaren treneruarekin doaz, horrek ikusten da, palka uste dut handia daramala, eta ea ze Pedreña ikusten dugun. Eta hemen San Pedro, eta egoi intxospe prestatzaileak egin ditu aldaketak, batipata horren, eta gero estriborren, Rodríguez falta zaigula, Carlos Mendizabal. Hori da, Galiziara ere etzen etorri, aurreko astebuka eran, Galizian izan ginenean, lan kontuak direla merillo, eta nik uste dut estriborra egoik nahiko egonkortu daukala, eta baborrean, hor txari da, hobekuntza bilatu nahian, Mikel Zapirain 3. tostara bota du, egoik 5. jarraitzen du, eta Joritz Etxeberria, kontrankean ari da arraunean. Pedreña segundo asko galduta, 9, San Pedro zerbait errekuperatu nahian, eta aipagarria Urdaibairi erantzuten ari dela Astillero, eta txukun xamar, lehen kale horretatik. Hasieran behintzat. Hori da, deigarria bada, Astillerok irteeran Urdaibairi eustea, eta zer esango dugu hemen teoriaren arabera lehenbiziko kale honek babesa gehiago du, eta baliteke hortik etortzea Astilleroren errendimendu ona lehenbiziko luze honetan. Kamara pixka bat astoratu ikusi duzuelen, haizearen eraginez, hor Galiziako telebistako kideek ontzian jarritako kamara, pixka bat astoratua, estropada txukun xamar jarritzeko moduan garen, ikusten duzue, ontziak zanbuluka, ez da itxaso zabala, Bigoko itxasadarrean gara gaurko honetan, baina eguna izetxua, ia 13, 14, 15, baina 20 igorako ufadak ere bai, eta oraintxe ari da Urdaibai tartea zabaltzen, Ibon. Oraintxe, nik uste dut, Astillerok babesa galdu duenean, Urdaibai oraintxe ari dela zuloa zabaltzen, eta begira, hor, haize olatu honen problema baldak, zendal Miguel, sarri sartzen dela begira. Ia 2 segunduti behin, salto txikia. Eta hori benetan izaten dako gorra, batez ere aurreko mutilentzat. Begira, aurreak guztiek, aurreko 2 treneruek zeinen zikina daramaten. Pedreña eta San Pedro dira bi horiek. Hortxe dira, balizara hurbiltzen, garbi, Urdaibaik Astillero 4, San Pedro 8, Pedreña urrutitxo 14. Eta 5 minututik gora, balizara heltzeko. Etorri azkarrago, etorriko dira, Ibon? Bai, etorriko dira. Ia minutua gutxiko banigol etorriko dira gaur. San Pedro eskuin aldetik maniobra egiten ari dira eta erne. Hortxe Urdaibai 5 eta 22. Zabal bezala Urdaibai. Segundu pare bat gehiago Astillerori. San Pedro 8. Eta Pedreña 16 segunduko atzerapenarekin 3. kale horretatik. Eta maniobra ostean, Urdaibaik Astillerori 3, San Pedrori 8 eta Pedreñari 16. Denborak Urdaibairena epaimaian hartutakoa, 5 eta 22, Astillerok 5 eta 24, San Pedrok 5 eta 30 eta Pedreñak 5 eta 18, tarte ederra eta orain gainera
Bermeotarrak 6 segundura igo dute abantaila hori. Bai, bere alaxe, ni iruditu zait, Astilerok Urdaibai 2 segundoren bat edo beste jandiola ziabogan, eta orain segituan Urdaibai berriro ere begira orain Nola gainera, Errepikapena ikusten ari garen bitartean, 7 segunduko tartea orain Bermeotarrek Astilerori. Zikina dago hor oso arraunerako. Begira hor, katxoia zuri, horrek usten diren olatu, ize olatu hori aparra hori, horri deitzen diogu katxoia, eta tartea zabaltzen, Urdaibai. Ontzi pare bat, errenta ederra du Bermeoko arraun elkarteak, eta begira, Borja Gomez lanekin, 20 segunduko atzerapenarekin ari da lanean Pedreña Ibon. Bai, eta begira, Borja Gomez, ontzia gobernatzeko, lanekin. Gaur hemen ikusiko dugun beste ezberdintasuna da joaneko eta itzulerako luzeen artean, bat erritmoa, haizearen kontra zenbatean joango dira, Urdaibai bat, 34-35 palan, eta Barruraka ia 3 palada gehiagotan etorriko da, eta begira, Barruraka aurrea oso garbi ekarriko dute. Hemen duzu hurbiletik San Jose 12garrena. Begira, Astillero, 4 segundura hurbildu da. Olaturen bat hartuta edo, olatu pare bat hor. Esan bezala, haize olatuarekin hemen oso nahasia dugu estropaderemua. Bigoko itxasadarrean. Moainako 32garren bandera dugu jokoan, Fandikosta saria. 35 pala terdi, hartu dizkiot Astillerori, begira Jimeno, Karo, orain eizia baborretik sartzen da, eta patroientzat hori, begira kontraka, bultzak egin behar du lana patroiak, eta hori, gaur lan ikeragarri izango dute Barruraka. Eta gauzak berriro nahiko okertu dira gaurko honetan San Pedro tarrentzat. Zelkapenean Astilleroko 36 ditu, San Pedrok ere 36, Pedreñak 8, Pedreñak maila galduko duela argi dago aspaldidanik, baina azken aurrekoak playoffa jokatu beharko du, San Pedro baldin bada, bai, Astillero baldin bada, ez aurreko emanaldietan agertu genuen bezala, Kantabriak beti behar duelako, estatutuetan horrela dago, ordezkari bat ligan eta azken aurreko Astillero bada, Astillero ez da playoffean izango. Baina, San Pedrorentzat gaurko lehen 8 minutu hauetan gertatutakoa, nahiko gogorra eta mingarria. Bai. Horra, 35 paladan Urdaibai, eta begira, gorkaran berri, indarra kanporak egiten. Hurbildu da Astillero, baina berriro tartetxoa bi trainerutako errenta Bermeotarre. Arraunlariarentzat baldintza oso bereziak dira, eta euskaldunentzat eta, askotan entrenatzen ez direnak, eta hor beti dioguna, oso garrantzitsua da, pala garbi ateratzea, ontziaren martxa ez eragozteko. Eta argi, San Pedrok, bigarren luzio honetan, Pedreñari ez dio eta tarte gehiagiri atera. Hemen dira Bermeotarrak. Aranberri, patroien zelkapenean buruan da, horregaitik ez du gaur elastiko urdina. Aranberrik 10 puntu ditu, Lakaixa sariari begira, Karpinterok, Zirbenako patroiak 7, eta beste horren beste, Kaikuko Asier Zurinaga. Zelanak patroiak ere, iruditzen zaitena da, Urdaibai, beste egunetan baino, erritmoz eta bajuago datorrela, 34 pala terdi, 35 palan. Eta metxa ditugu, Ibon. Bai, eta Astillero usten. Baliza gain gainean, eta Astillerok behar bada orain, balizara hurbiltzeko azken 200 metro hauetan, errekuperatzeko bide garbia behar bada, ez? Bai, babes pixka batekin edo. Etortzerakoan, eta nik uste dut, batez ere joaterakoan, hor babesa izango du, eta bigarren luzio honetan behintzat, eutxi egin dio. Nik Urdaibai ikusten dut, hoi baino ritmo bajuagoan. Hortxe lan eruditan Bermeotarrak. Kategoriko eta 22. Biek ziagoa kategorikoa eman dute. Ia 4 segunduko diferentzia bien artean. Anda San Pedro, goikaldetik, baliza horiaren bila. Zabol Xamar. Bai. 20 segundoko atzerapenarekin. Begira Pedreñak, ia jandio. Hobeto. Bai, desizentez hobeto. 26 Pedreña, maniobra txukuna, Pedreñakoek orain egindakoa. Eta Erne, Urdaibai eta Astilleroren artean 2 segundu besterik ez. Hasieran ere, lehen metrotan eutxi dio eta nahiko txukun.
Astillerok Bermeoko taldeari. Bai, lehenbiziko kale honek argi eta garbi babes gehiago duela ematen du. Eta entrenatzaileek ez alperrik estropada horretik lehenbiziko kalea nahiago zutela, ia guztiak izan digute. Eta aurreratu dezagun, bigarren txandan Portugalete joango dela. Eta hirugarrengoan Hondarribia, lehenbiziko kale hortatik. Hemen Kantabriaren maniobra, Astillerokkoena. Eta Astillero aipatuta esan dezagun Astillerok antolatu beharreko estropada abuztuaren 23an. Ez dela Astilleron bertan izango, baizik eta Nojan. Hori gaur delegatuen bileraren atarian, San Migueligako klubek elkartu, bosketa egin eta onartu egin dute. 9 klubek onartu dute hori. Beraz, orain Moaña eta Boiro ditugu, gero Zarozko ikurrina izango da. 23an Nojan, 24an Hondarribian, eta abuztuko azken bi estropadak Portugalete eta Bilbo izango dira. Gero Donostiako bandera eta ligaren amaiera Bermeon eta El Corte Inglés banderarekin Portugaleten izango da amaiera beti bezala irailean. Eta Urdaibaik orain ezin erraz atzean utzi Astillero. Eta hori mutilentzat gogorra izango da ikusi 7 segundu aurretik eta ibili dira. Eta orain hortxe daukatela gainean. Eta San Pedro eta Pedreñaren artean 5 segundu besterik ez. Eta lehenbiziko ziabogan pentsa, 8 segunduko aldea zuen San Pedro Pedreñarekiko. Horrik ikusten duguna, begira horkerra hortan, Astillero eta Urdaibai. Hor, bakarren bat gaizki joango da. Nik uste dut, akaso Urdaibaik estriborrera jo duela, lehenbiziko kalearen babes hori bilatzera. Erritmoan biak, 34 pala terdian. Hau batipat keskagarria Bermeotarrentzat izango da. Zer gertatzen da, Astillero hemen hirugarren luzean eta oraindik oso hurbil 3 segundura keskatzeko irudia bintzat. Keskatzeko edo, bueno, Astillero estropada oso nagitea ez da harritzekoa. Akaso nik uste dut hori baino sintoma txarragoa dela, bigarren luzean, uste dut 7 segundu horretik ere ibili direla, eta 4 segundu errekuperatu dizkiola Astillerok Urdaibairi. Kirolean badakigu ez arraunean bakarrik, zelan egiten duen buruak, eta horrantz emango dute. Orain begira, Astillerok salto ikeragarria jodu, eta hor 2 segundu kendu dizkio. Salto bakarrean, Gereatu egin da hor, San Jose Amio 12garrena. Eta lehen ere berdina gertatu da, Mikel. Lehenbiziko 2-3 minutuan hortxe joan da Astillero Urdaibairen, abiaduran, eta kanpora irten direnean... Noski, egun mendaldeko aitzearen eraginez, nolabait babesa dute, luzerdian edo antzematen da hori. Eta gero hor sufritzen dut, lehen luzean ere hortxe egin dut artea Bermeoko kuadrilak igon. Horixe da, hirugarren luze hau lehenbizikoaren jalkoa izaten ari da. Horra Urdaibai. Nik Urdaibairen inguruan, erritmoz eta iruditzen zait beste egunetan baino pala terdi, juagot doazela. Kanporaka ez da harritzekoa, haizia aurka daukatelako, barrurak harritu nau. Hain bai juik guzteak. Horrein ari zaio mina egiten, Mikel. Horrein txairi zaio mina egiten. Ea oandikan 300 metro luze, balizara iristeko, 2 traineru Bermeotarrek Kantabriarrei, San Pedro 30-31 eta San Pedro Pedreñari traineru pare bat. Baina zailtasunak dituzte arraunlariak, hori begibiztakoa da hemen. Argi eta garbi. Antzematen da. Traineru barruan jotea oso gogorra izaten da, begira, Traineru ez da une batean geratu egiten. Atzetik aurrera, danga, kolpeak hartuz. Astillero gogoratu, Kantabriako txapeldun izan genuela, eta hortxe ari da. Espainia, Euskal Herria eta Bizkaiko txapelduna Urdaibai. Galizian gogoratu Kabok lortu zuela, Tiranen nagusitasuna apurtzea, eta urten Kabok lortu du Galiziako txapelketa. Eta txapelketen ostean berriz ere hemen San Migueliga, 10. jardunaldian hemen Bigoko itxasadarrean. Moañako bandera dugu jokoan, eta balitzen bila. Badoaz eta 8 segundura zabaldu du berriro Bermeok tartetxo. Hori da, ia 2 minutuan, 5 segundo atera dizkio Urdaibaik Astillero hori. Nik uste dut, 2. eta 3. txandako entzat oso garrantzitsua dela hau ikustea gero nola jokatu jakiteko. Eta orain, Astillero zabaltzen ziaboga emateko. 16, borobil.
Bermeoren atzetik, Orantxe Astillero, ia 9 segundura. 16-0 bederatzi. Oso zabal, Astillero eskiagoa. Ea San Pedro. Pantailaren goikaldetik. San Pedro tarren Libia. Ugaitz Mendizabal, patroi lanetan. Eta Pedreñak gaur ere, itxurosoago. Ikutu San Miguel ligan, San Pedro ez duela ingertu izan, orten inoiz. 16 eta 25 San Pedrorentzat. Eta 44 segunduko atzerapenarekin 16 eta 44 Pedreña. Eta maniobra ostean joan eginda, Bermeo. 13 segundu Astillerori. Datua da, Pentsa, Orain dela 3 minutu. Hortxe ziren, 3 segundu. Hori da, eta orain horrek ikiragarrizko auspoa emango die, iruditan ikusten ditugun mutil hauei, Eta bestetik normalena izango da, haizearen norabidea aprobetxatzeko, guztiek iruditzen zait, 4. 5. kalera joango... Egan egiten ari da orain, Bou Bizkaia trainerua. Astillerori 16. 3. Ziabogan 8. Orain 16. Egan egiten ari dira. Ea ba. Hemen iruditan. Hortxe da. Orain bai, Orain Urdei bai. Sarriago jotzen ari da. 36 palaterdian. Begira gorka, begira. Kontrako indarra egin behar patroiak. Hori izaten da txarra. Bai. Astillero ikusten dugun. Harrigarria da. Gertatzen ari dena, zailtasun handiekin itxura denez Astillero. Eta patroiak lanean. Lanean eta gogor gaina. Bai, horixe begiratzen ari nintzen, haze lana patroienak, Gero, zera esaten dugu, ondoko itxasoarekin eta bai, gaur ikeragarrizko lanak ditu patroiak, eta gustura ikusiko nuke, orain Jimenok, zer arazo duen edo zer gertatzen ari den. Ikusirik gorka Aranberrik nola dakarren ontzia. Hementxe dugu. Begira, kanporak indarra eginez. Karo, haizea trabez jotzen du, eta zuzendu ezinik edo, lan handiekin. San Pedro berrogeira, Pedreña 50 tarte ikaragarria azken maniobraren ostean orain bermeotarrek lortutakoa. Patroi lan ikaragarria dago hor, Orain barruraka, argi eta garbi baborrak lan egiteak eskatzen du. Eta estriborrak laguntzea. Eta bai, 4. kalera doaz. Ego mendebaldeko aitzea dugu. 18-20 kilometro. Eta hortxe jarraitzen du Bou Bizkaia traineruak. Oraintxe esango dute. Hau da, hau joatea. Orain bai posi. Begira aurrea sartuta. Gaur estropada oso gogorra izango dute. Kanporaka zerrezanik ez. Haizearen aurka egin behar dutelako. Eta gero barruraka, begira, ontziaren aurrea sartu egiten da. Eta traineruak ez du martxak egirik hartzen. Ematen du postuak ja ez direla aldatuko Ibon. Bermeotarrek aixe irabaziko dute txanda, eta gero atzean ere, Pedreña momentu batean hurbildu da, bigarren Ziabogan San Pedro hurbil izan dute, hurbilago, maniobra hobeagoa eginda, baina San Pedro geutxi egin dio, eta 3. tokian. Hala ere, hori ez da albiste ona San Pedro tarrentzat. Astillero urruti baita eta aurretik. Bai, eta Pedreñak gertu, pentsa, lehenbiziko Ziabogan, 8 segunduko aldea zuen San Pedrok, Pedreñarekiko. Orain 10. Nik uste dut, desente sufritzen ari direla, eta irudi honetan zeinen garbi ikusten den. Urdei bai, 2. kaletik 4. gora, eta San Pedrok 4. gotik 4. gora, enfilazioa eta norabidea mantendu egin behar. Hori da diferentzia gaur. Hortxe da, azken txampan, Bermeoko kuadrilla. Orain bai, olatuan. Lan desente eta azkenean badoaz. 4. balizatik Bou Bizkaia. Bai oraintxe, 20 eta 57. Garbi, Bermeotarren nagusitasuna hementxe.
Moañako 32. bandera jokoan. Astillero, bai orain, 15 segundu gehiago. Eta San Pedro keutxi egingo dio 3. tokiari. Errenta badu, 3 traineru edo, baina hala ere, seguruenik ez zen hau intxauspe entrenatzaileak bere mutilek eta zaleek espero zuten lana hemen Moañan. San Pedro orain amaitu du. 43 segundu gehiago. Eta handa, 4. kalera joan da baita ere Pedreña. 50 segunduko atzerapenarekin 4. aberaz txanda honetan. Eta erreferentzia atzetik etorriko direnentzat. Bermeotarrena da, 20 eta 50. Iragarkiak orain eta berehala 2. txandan, lehen kaletik Portugalete, Cabo da Cruz 2. Zierbena 3. eta Tiran etxeko trainerua, iaz garaile izan zena 4. kaletik. Orain Merkatal aholkua. Agur bero bat berriro, Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi Galiziatik, Bigoko itxasadarrean gara gaur eta Moañako 32. bandera jokoan, lehenengo txandan Bermeok lortu du denborarik honen Urdeibaik, 50, 67. Hori da referentzia orain arituko direnentzat. Astilleros 21-13, San Pedrok 21 eta 40, Pedreñak 21 eta 48, Urdeibaik azkenean bai, Ibon Gaztañazpi 15, ia 16 segunduko tartea sartu dio Astillerori. Hori da, nik uste dut, 13 minututik aurrera, orduan bai tartea zabaltzea lortu duela Urdeibaik, eta azkenean 16 segundu eskaseko aldea izan da, eta lehenbiziko txanda honetan ikusten duguna da, Urdeibai albo batera utzitan nik uste dut, lehenbiziko kale honetatik, askoz ere gozoago, eta diot erreserba guztiekin lehorre amai gaude, eta gero euritako ezer diguten, baina itxura behintzat lehenbizikoak askoz ere hobea dauka. Hor duzu zelkapena, eta berehala, 2. txandako ontziaka izango ditugu lanean, eta hemen jakina, Euskal Herriko 2 ordezkari ditugu, Bizkaitarrak, Portugalete eta Zierbena, baina ikusgarria izan daiteke Tiran eta Cabo da Cruz Galiziako 2 ordezkarien arteko lehia Ibon. Izango dute errebantxa gogoa ere bai, txapelketan Cabo nagusitu zelako eta Tiranek hemen aurrez aurreko lehia hontan zaleen aurrean maila erakutsina izango du. Hori da, Tiran da azken urteetan oliarra Galiziako traineruen artean, eta nik uste dut Caborentzat Galiziako txapelketetan bezala hemen Tirani bere itxean irabaztea, horrek puntu bat emango liokela, eta hor ere, igarra polita daukago, eta ea zer erakusten diguten, Bizkaitarrek Portugalete beti gora dator, nabarmen, Zierbena pixkat egon kortu eginda, urtea hasiera bikainia egin zuen, baina nik uste dut zuntzunei nahiko duela, zauzko estropadarako, eta erosotasuna lortu du zelkapenean, ea ze Zierbena ikusten dugun. Hor non bai dira, ontziak. Hortxe dira beraz, 4 patroiak, epaileak zuzenketak egiten oraindik, Cabo behar bada oraindik atzean sartuta dago, ia balitzaren parean. Hortxe dituzue, irudietan epaimaiko kideak, eta oraindik zuzentzen ari dira, eta bandera ez dute ez altxatu. Ea ba, argi dago, Cabo ez dagoela prest oraindik. Ea orain. Maten du azken momentura arte zai daudela, ez? Gauzak garbi ikusi eta oraintxe, abante, ea ba. Bandera txuria. Bai. Bandera txuria. Laurak ez horrean filetan. Eta bai, hasi da Jaun Andreok 2. txanda. Ea ba. Portuk branka aurretik sartu du. Segundutxo bat beste. Nabarmen estri horrera jo du, Kristianek ere begira. 19-20. Irtera balekoa da. Eta Portugalete jadanik estropadaren burua hartu nahi du. Hortxe dira Garmaren agindutara mutilak. Cabo eta Tiranen arteko lehiare ikusgarria. Zierbena momentu segundutxo batzuk galtzen.
Eta ea Portugalete nola moldatzen den. Aizperroren kuadrilan Portularrume berriz ere barruan da. Hori da, azkeneko 3 estropada jokatu ditu. Mikelek Patiño ere bai, Pedro Laza Patiño borrozgarren tosta estriborrean, Mikel laugarrengoan, eta badirudi, Jose Anolazkoa pixkanaka, ari dela, bere kuadrilla idealaren marrazkia osatzen, berak ere maztoztan jarraitzen du, eta nik gaur kalea eta ikusita, Portugaleteren eguna izan daitekela, uste dut. Azken unean patroi aldatu du, hori ere, esan dezagun. Hasieran Jon Duke jokatzekoa zen, baina, estropada ere muaren egoera ikusita, Josanek aldatzea erabaki du. Esperientziaren aldeko apustu egin du, Garmaren alde. Bueno, hemen Cabo da Cruz, Romero kanpoan da, batzutan gehienetan barruan izaten da, Ismael Romero, baina Jaun Andreok hementxe dira Galiziako txapeldunak. Kontuan izan, bihar etxean arituko direla, Boiron, Cabo da Cruz Boiroko auzo bada, eta antxe izango da estropada bihar eguerdian. 37 pala terdian, bigarren minutua jotzerako, eta ikusi dugu Cabok, talka txikia ez, pestainatxoa jarri duela, eta irtera polita eman du, Cabo Portugaleten parera joan da, Zierbena 2 segundura, Tiran 2 segundura, Zierbena postera, hemen Zierbenako tripulazio ikusten ari gara, eta aipagarria Buxan mugitu egin duela berriz ere Zuzunegi prestatzaileak, eta mutil hau, dantzan dabil, ontzian tosta batetik bestera. Bai, eta mugitzen ez da, mugitu ere, estriborranketik, espalda baborrera. Baborra egonkortu samarra du Zunzuk beranketik, Fragoela, Dragan Rios da Beazkoa, Eladio Sánchez du aurrekalari, eta hor ere desientetan ikusten ari gara, eta Larreuskain gaur ere, aulkian, eta honek ere nik uste dut marrazkia egin samarra daukala Zunzunegin. Hemen Tiran. Eta Tirani dagokionez, esan beharrik ez dago, etxeko gizonentzat gaurko estropada benetan aipagarria dela, eta momentuz 3 segunduko atzerapenearekin ibili da, eta orain segundu bakar batera daude, eta hortxe dira. Cabo, Portugalete eta Tiran burrukan. Zierben alderantziz, bi traineruko atzerapenarekin 3. kale horretatik. Hori da, Tiran ikusten dugu, iaz Tiranek irabazi zuen, hemen bandera, eta kale zozketarekin, ez zait iruditzen, oso gustura egongo direnik, baina hemen ez dago, norberari tokatzen zaion kaletik, hori onartu eta hortik egin beharra dago. Ze mugimendu eta ze urtsiprisina ikusten ziren barruko kamara horretanik. Banderak aipatu dituzu eta labur esan beharko dugu. Asteburu honetan hemen Galizian Teresa Herrera jokatzen dela, klasikoen artean klasikoena Galizian, bandera handia. Eta Ondarruko bandera ere jokoan, 6etan hasita, kae bat multzoko ontzientzat, ikaragarria da hor burruka, 89 puntu Zumaia, Getaria 88, Lekitio 81, gero Ondarroak 78. Eta bestetik KE2ko lehian Bermeon, Zarautz nagusitu da Deusturoren aurretik, 3. Hondarribibe, 4. Arkote, eta zerkapen nagusian Zarautzek 121 puntu, Deustuk 129. Gero Hondarribia eta Arkote eta ematen du igoera Deustuaren eta Zarauztaren artean izango dela hori hor. Bai, eta okerrezpanago Zarauztaren enbataren 6. bandera, Horbeko ligan dabiltza eta badirudi gauzak txukun eta egoki egiten ari direla. Hor da Cabo eta Portugalete orain pixka bat gehiago sufritzen. Cabo, Tiran, Portu. Ze burruka polita. Zelkapen nagusian ere, esan behar da, San Juanek 4. tokian 55 ditula, Tiranek 54, Cabok 52, Portuk 52, Zierbenak 50. Honek esan nahi du, gero horrezko txandan arituko den San Juan eta hemen lanean ari diren 4 hauek, 5 puntuko tartean ditugula. Alde derra dago, San Migueligako azken zelkapenean 4. postua izan edo eta 8. Hori da, 4. gotik 9. 5 treneru, 5 puntutan, hau edozein egunetan, zilipurdika jarriko da zelkapena, post horietan. Hor, Bermeoren erreferentzia, 5 eta 22. Cabo bera, Eta Cabok 5 eta 18. Ea bueltan gero. Baina, hemen gauza asko daude, Galiziaren arteko burruka ere ikusgarria. Tiran 2, Portu 3, Zierbena 8.
5:18 Kaboren denbora, Tiranek 5:21, Portugaletek 5:22 Urdaibaik egindakoa, eta Zierbenak 5:27, aurreko txandan Astiñerok egindakoa baino 3 segundu gehiago. Eta orain, maniobra egin ostean, Kabok, Tiran, atzetik du 4 segundura eta Portugalete 5:era. Momentu ona Kabokoentzat, Boirokoentzat. Eta Tiranentzat txartxarra ere, hor Portugaleten parean da, ustez okerroko kale batetik, eta hor netzako orain egoera oso txarra Zierbenarentzat. 3. kaletik doa, eta 2. da 4. kaletik doa zenak begibislatik galtzen, eta orain Zunzunegiren kuadrilak orain erreakzionatu behar du. Eta Portugaletek bestalde orain erakutsi behar du, burua eta patxara. Gauza, ez dira ateratzen ari bere ikuste bezala, orain eutxi behar dio Portugaletek ere. 18 kilometroko abiadura itzeak, ego mendebaldetik jotzen du, eta ordoa Kabo. Orain mantentzen ari dira tarteak, Tiran bira, eta Portu gehiago sufritzen orain, 5 segundura, ea, nola moldatzen diren lehen kale horretatik Portukoak. Aipatu behar da, lehen kaletik Astiñerok momentu horietan ere sufritu egin duela. Porturi gertatu zaion bezala. Hori da. Lehen luzeko azken metrotan, bigarren luzearen lehen zati hortan. Hori da, begira hor, estriborrankekoa patroiari laguntzen, begira. Estriborrankekoa patroiari laguntzen, Kantauri itxasoko, estropaetan bezala. Hori da. Bai, harrigarria baita patroiek hor daukaten lana. Olatu bajua ikusten da, baina oso bizia. Eta Portugalete estropadan da, Esartu inda berriro. Bai, eta orain... Seguruenik, balizara hurbiltzen doazen neurrian, berriro sartuko da. Hori da normalena, Barruko baliza honetara hurbildu bezala, bormoztea, bata bestearen gainen doaz. Epaia hor tartean, bai. Azartu dadila eta lehenbailen jarri bezala, ordena. Oso polita doa estropada. Jaun Andreok, Kabo aurretik, Portugalete eta Tirangero burruka bizian, Zierbena 9 segundura. Bigoko itxasadarrean gaude, Jaun Andreok. Ez da ez itxaso zabala, baina estropadaren mua zailtasunez beterikoa gaurko honetan. Hori da, 37 palada terdian, Portugalete, hor garbi ikusten da. 3 palka ebiltzen dituzte treneruek, pestaina txikia, erdiko eta handia, eta gaur, Galizian gehiegitan ikuste ez duguna, palkarekin, erdiko palkarekin. Eta aurrekoan ere, San Xinxon izan genean, pentsan ze kilo izan genuen, eta aurtengo Galiziako bidaiak bintzat, palkak eta popareko olatu ikusteko, balio digu. Kabok tartea berriro egin du, Porturi 3, Tirani 7, Erne, Tiran sufritzen ari da eta Zierbena zerbait errekuperatu nahian. Eta segurazki, Mikel, Tiranentzat hausi izango da, eremuaren zatirik txarrena. Besteek babesa harrapatzen dutenean. Portu 5:era, Tiran 7, Kabo ederki aprobetsatzen ari da orain estropada eremuaren baldintza sorta hau. Ea ba, Portugalete errekuperatzen den, Zierbena 10:era. Estropada eremuaren erdikaldetik ikusten duzu Zierbenako entraineru txuria, eta Kabo Urdaibe baino segundu pare bat bizkorrago konparaketa eginda. Hori da, etor garbi. Hori dato ona da, mutilei emateko eta kudeatzeko, datu ona gorrien alde, Kabokoen alde. Unuzkio badakite horiek. Olatu hartu dute oraintxe, hor aurreko irudian, bi olatu tartean ikusia zulo-zuloan, eta orain berriz, olatu gainean. Gezurra dirudi, hemen itxasadarrean, olatuak hartzen egotea, baino, begira Kabo. Begira, olatu honekin beste bizartu bizkio Porturi. Bitraineru Ibon. 6 segunduko errentarekin ekingo dio Ziabogai. Firmatzeko modukoa estropadazia aurretik. 10:22 lan erditan Urdaibaik, orduz goian erreferentziak kronoaren parean. Kabo, Alfonso Díaz patroia eta bere mutilak maniobra egiten. Serioa, 10:18 Kabok.
Portugalete zazpira, tiran bederatzira, eta orain ari da maniobra egiten Zierbena. Bueno, yo ya les he anunciado que sobre todo este año y los años anteriores lo que queremos, lo que quiere el ayuntamiento también es que sean unas fiestas participativas, ¿verdad? Yo creo que el modelo a instaurar es que cada vez sea más participativo, más euskaldun, más plural. Honetan ez da gutxiagorik ere, eta gero, San Juan darrak ere laugarren kaletik joango dira. Gogoratu horrezko txandan, zailkapeneko lehen laua joango direla, Hondarribia lehenengotik, Orio bigarrenetik, Kaiku hirugarrenetik, San Juan laugarrenetik. Izango du, Joseba Fernandezek buruko min pixka bat, Izango du bai. Hemen errepikatuta, maniobra, lan erditan. Eta Kabok bi traineruko errenta du, Garbia porturen aurretik. Hemen ari gara ikusten, Kabokoen maniobra. Balantza hor, aurrekalariak sartu duenean arrauna, gero ondo konpondu dute. Festa ikaragarria izango da bihar, Boiron, muskulu eguna, muskulu festa, eta estrofa da. Eta zaleak bat eginda Kaboko ontziarekin, kuadrilak eta tabernetako komentarioak, eta antzeman dugu giro hori. Espaldi ez gara etorri gainera, Bai, Boirora, eta, bueno, han esan diguten ez eskolera berri bat ere eraiki dute, eta ea, zerekin egiten dugun topo bihar. hori da. Hemen Kabok porturi 6-6. Ba, eusten ari da, Kabo orain, Portugaletek baldintza hobeagoak dituen zatian, Kabo eusten ari da, eta dena aldeko du. Eta beka, aprobetxatu behar dugu esateko urtea egiten ari direla, Bai, eta gero, Kabokoak, aipatu behar da baita ere, Bermeok, Urdaibek irabazi duela lehenengo txanda, bigarren kaletik, eta Kabo ere bigarren kaletik ari dela, orduan konparaketa egiteko bien artean datu lagungarria da hori, eta Kabo Urdaibei baino 7 segundu bizkorrago ari da lanean, eta Portugalete bera ere, orain Urdaibei baino segundutxo bat azkarrago. Hori da, haizearen joera ikusi beharko genuke, baina niri ez zait iruditzen Urdaibaik, bueno, pasaden astean bezain estropada ona egin duenik, batez ere lehenbiziko ordian. Eta ez dut esaten astilero kainean izan duelako bakarrik, Erritmotan eta ikusi dut, bueno, bajusiago bezala. Batek daki, gero taldea, bueno, Zarauzko estropadari begira, Abuztu herrialdeari begira ere. Entrenamentu kargak eta... Hori da, guk inoiz ezakiguna, galdetu ere gutxi egiten dugu, baina, bueno, azte guztiak. Galdetuta ere, entrenatzaile hon batek inoiz ez dizkizu gauza horiek ezango, Ibon? Alakoak ez, eta bakarren batek alrebez igual. Baina, bueno, esan nahi dudana da, azkenean, bueno, urteko helburu handiak ez dira, errespeto oso izan da, azte bukaera honetako estropadak, euskal taldeentzat, nahiz da beti pozgarri esan banderak irabazi, gehienak Zautzari begira ari dira, eta Kontxari begira, eta azte hauek, abuztu hasierakoak izaten dira, azken aukera egur pixka bat sartzeko kuadrilari. Eusten portu, Kabo aurretik eta 7 segundura Portugalete, eta tiran tarteka, segundu bat bi galtzen ari da. Nik uste dut estropadatik atera dela, 8. minutu inguruan, orduan hasi zaio tirani, segundu zaparra da erortzen, eta ja urruti ikusiko dituzte, eta hauek berriz iruditzen zait, uraparretan. Eta arraunean ere, begira, iroso, solte ikusten direla.
Ikaragarrizko balioa du gaurko estropada honek Kabokoentzat. Etorri ona aurkari zuzenaren etxera eta erakustaldia eman da txandan nagusitu eta hemen gaude. Hemen gaude gu, Kaboko gorria. Izango ez da ba. Lehen esan duguna. Azken urteetan Galiziako taldeen artean oliarra tiran izan da eta bere itxean irabaztea, beraien gerra partikular horretan, oso garrantzitsua. Begira, ze saltoa jo dituen orain, Cabo de Cruz. 6-0-0 markatu du, hirugarren maniobran Bermeoko kuadrilak, eta aurretik izango da berriro Cabo, 15 eta 56. Ziagoa kaskarra Caborena, inondik ere. Eta orain, Zierbenarekin ez jotzeko zuzentzen gainera. Portuk 7 segundu gehiago. Begira, Portu orain Ziarro estriborrera aterako da. Antiran. 16ra. Eta 20 segunduko atzerapenarekin Zierbena. 15 eta 56. Kabok. Urdaibeik lehen markatutakoa baino, lau gutxiago. Portuk 16-0-3, Tiranek 16 eta 12, Astilleros baino 3 segundu gehiago, eta Zierbenak 16 eta 16. Eta orain, Kabok Porturi 10. Zazpira ere jarri da, momentu batean Porto, baina, begira, hauen patroia ere, indarra kanpora eta kanpora eginez. Gaur esango dugu, askotan esango dugu gaur, patroiaren txat baldintzari txarrenetako daudela indarra kanporak egin behar duelako. Pasa egin da hor ziago, nabarmen. Raizia ikeragarria dago, begira banderak. Portugaletek estropada aurretik, entrenamentua egin du, gaur arratsaldean. Ez dugu askotan ikusten hori, larun bat bazkalondotan, igande goizetan eta bai. Eta, bueno, aizparrok esan dugu pixka bat ikusi nahi zuela zertzegoen, eta ark esan dugu, kanpoa oso txarra zegoela. Kanpoa kanpoan esan nahi. Bai, kanpokaldeko balitzen inguru. Bai. Eta Bermeorekin konparaketa eginda Kabo 4 segundu bizkorrago, Ibon. Eutxiko ote dio ba? Bukaera ona izan da Bermeotarrena. Bai. Baina Kabokoek ere badakite estropadak ongi bukatzen. Beste segundo bat, orain bost badituzte alde, hauek gauza bat dute orain alde. Beraientzat Urdaibai bezalako talde bati, gaur egun bera dago, sasoien dagoen taldea bera da, bera eta Hondarribia, akaso? Ari aurre hartzea oso garrantzitsua da. Ikusi bezerik ez dago, arrauna nola pasatzen ari diren hauek. Kabok Portugaleteri azken ziabogan 7, orain 11. Ez dutzen ari dira. Bigarren kalea dute. Kontzia. Orain estriborrera jotzeko ere, Zierbenak eta Tiranek eragozpenik ez die jartzen. Alfonso Díaz begira ari zen orain, ababorrera, ea zer egin. Tiran eta Portu, Tiran aizu, errekuperatu eginda, eta Portugaleteri 9 segundu jandizkio, Begira Tiran, nola ari den iztutzen orain. Bai, hirugarren ziabogan, 6 segunduko kalera zuen, Portugaleterekiko, atzetik aurrera, Tiran ere, Oso ongi Tiran. Pentsa Tiran, 16 segunduko kalera zuen, eta nola errekuperatu dituen etortzen ari da segunduak Tiranek. David Alvarez eta bere mutilak, eta hemen Tiran Arraun elkarteko ordezkariak posik mutilak animatuz. Hori luze egiten ari den atzetik aurrera Tiran. Eta bere laugarren kale horretatik, Kabok bigarren kaletik aruntza jodu baita ere garbi. Eta Portugaletek ere bai. Portugalete orain hirugarren kaletik lanean. Berrogei palan, Tiran, horra. Orain bata bestearen gainean, Portugaletek Kaboren uera aprobetxatze aldera. Kabo nagusituko da txanda honetan, baina bigarren posturako oso zabalik dugu lehia. Txanda honetan ere, Mikel, guztiak laugarren kalera. Guztiak laugarren kalera. Begira Tiran, berriz ere. Lanak egiten ari da. Epaia, bandera txuria astintzen aginduak emate. Pentsatzen dute Porturi emango ziola, behar bada bisu hori. Bien bitartean, Kabo begira nola. Hori estropada, Kabok
aurretik, Kabok azken maniobran, Kabok tirani, 16, orain 10. Bai. Azken luze honetan azkarrena, tiran da Jaun Andreo. Eta teorian Kabok etortzeko baldintza hobeak izan da, Begira olatuan Kabo, argi eta garbi. Tiran bigarren tokian helduko da Jaun Andreo. Cabo da Cruz aurretik, Moañako 32. bandera. Hortxe da. Cabo. Bai Cabo. 20 eta 52 Urdaibei baino bizkorrago. Erreferentzi berria Orezko txandako ontzientzat. Tiran, oso ongi azken luze honetan Tiran. 9 segundura Tiran. Oso ongi amaitu dute. Orain Portugalete 15 hori luzea egin dute etxeko urdinek Tirangoek. Harrigarria, Eta handa Zierbena Karpinteroren agindutara. Bai orain. Jaun Andreok. Galiziarrak nagusi. Bigarren txanda honetan. Cabo da Cruz lehenengoz, Tiran gero. Portugalete. 3. eta Zierbena 4. Erreferentzi berria, 20 eta 52 Ohorezko txandan arituko diren ontzientzat. Kabok 20, 52 eta 87 denbora. Tiran Urdaiberen atzetik 21-0 Portuko 21-0, gero Astilleroko 21-13, Zierbenak 21-22, albiste txarra hori San Pedrorentzat. Puntu batez 2 sartu dizkio eta oraingoz Astillerok San Pedrori. San Pedro 7. eta Pedreña 8. Bueno, Ibon, hauxe izan da bigarren txandak ekarri diguna, tarte bat iragarkientzat eta berehala Ohorezko txandan, Hondarribia lehen kaletik, Orillo bigarrenetik, Kaiku 3. eta Pasai Donibaneko mutilak 4. kaletik. Iragarkiak orain. Agur bere bat berriro Euskal Telebistaren ikusentzule zareten guztioi Galiziatik, Moañako 32. bandera dugu hemen jokoan. Fandi Kosta saria, San Migueligako 10. jardunaldia dugu, eta oraingoz, bigarren txandako garaileak Cabo da Cruzen markatu du denborarik onena, 20 eta 52 Urdaibei lehen txandako garailea, bigarren tokian dugu, behin-behineko zelkapenean, 20 eta 57, gero etxeko trainerua Tiran, 4. Portu, gero Astillero, Zierbena, San Pedro eta Pedreña. Eta orain, Ohorezko txandaren atarian gara, lehen kaletik Hondarribia, prest, bigarrenetik Orillo prest, 3. Kaiku, Andazurina gau ere Erne, eta 4. San Juan, eta Ormazabal eta bere mutilak ere prest dira, begira, zale mordoa, hemen Moskeira kaian, estropada bertatik bertara jarraitzeko, eta bada ikusmina, moldatuko ote dira Ohorezko txandako hauek aurreko denborak hobetzeko, pentsa daiteke, Ibon, arratsalde aurrera doan neurrian haizeak pitin bat behera egin beharko lukela, ez da? Hori da, bigarren txandatik lehenbizikora alaxe egin du, joera beranzkoa da, ala dirudi, haize motoan nahi normalean hori egiten du, gero indarrez hauek dira, eta zelkapenen arabera indartsuenak, eta, bueno, nik uste dut bandera hemen dagoela. 14,8 lehen txandako batazbestekoa, haizeak, 13,7, asko ez da jetxi, baina, bueno, kilometrotxo bat, batazbestekoan. Begira laguntziak orain, estriborrera enfilatuta, zuzenduta. Haizea horti sartzen da, gero bota egingo ditu. Eta lau traineroetako baborrak abantean. Orain hori jo dago atzerago. Nabarmen. Bai. Hortxari dira. Antxirako hitz, ontzia zuzentzen. Patxara behar da, traineruan orain. Bien bitartean, begira, Kaikuko baborrak, Pasaitarrak, Pasai San Juangoak, Hondarribitarrak ere bai. Bandera txuria. Ea ba. Bandera gorria, bai! Urantxe. Hasi da Jaun Andreok Ohorezko txanda. Ea ba. Zerua urdinxiago orain. Euri jasa ederrak izan genituen atzo hemen eta gaur lehor xamarra doa eguna, baina izetxua. Biharko bat arratsaldea. Hori da. Baina biharko ere iragarpena ez da oso ona. Bai, kaskarra. Ea ba, badoaz. Orillo, Kaiku eta Hondarribi parean eta San Juanek 2-3 segundu galdu ditu jadanik.
Hemen Hondarribia lehen kaletik. Espainiako txapelketan kale egin eta gero, liga da hemen erronka nagusia eta Orbañanos ez dago txantxetarako. Hori da, palka txikia jarri du, eta pasaden larun batean ez bezala, kuadrilako gazteenak, egia zu Maria Eskurrena, Zagartzazu eta Barkanpoan utzi ditu. Nik ez dakizien izango den Mikel Orbañanosen kuadrila titularra, hori bera jakingo du, baina iruditzen zait, gaur kontatik, ez dela, antzeko samarra izango dela. Egira hori jo, Egurra, Hondarribi eta Kaiku ere segundu batera, San Juan gehiago sufritzen. Hemen Makasagak aukeratutako gizonak, badakizue, San Juan darrabera, baina Orion bizi dena, eta hor entrenatzaile lanetan ere Orion, Irakoitz Etxeberria patroi lanetan eta Endika Alberdi barruan. Hori da, azkeneko 3 estropadetan ez du aldaketarik egin, Igor Makatzagak, eta gaur bat egin du. Endika Alberdi sartu du, estribur espaldan, eta Miguel Angel Millares kanpoan utzi du. Eta aspaldiko estropadetan ez bezala, eta nik uste dut, hau, ona dela Oriotarrentzat, aurretik atera dira, eta 35 palan doaz. Nik uste dut, sintomak onak direla. Orio buruan, Kaiku segundu batera, Hondarribi bira, San Juan 5-6. Hor Kaiku. Eta Kaikuri buruz zer esango dugu, unentxuenak Jose Luis Kortak, eta aipagarria Alejandro Rodríguez, hemen tiranen arraunean aritutako, eta Bouko inguruko herriko semea gaur kanpoan utzi duela. Hori da, Galiziarra bera, Alex Rodríguez, estriborran ibiltzen du, 5. tostan, askotan estropada asko jokatu ditu, estropada honak egin ditunean Kaiku gaurten barruan izan da, eta gaur Jose Luis Kortak errepikatu egin du, pasaden igandean Espainiako txapelketa ia irabazi zuen kuadrilla. Hori aurretik Kaikuri 2, Hondarribiri 3, San Juan 7, eta San Juan darren artean, mugimendua batipat aba horren Ibon. Bai, mugimendu handia gainera. Josuak beti asko aldatzen du, baina esate baterako gaur harrigarri egintzegu, Ibai Ziztiaga, iaz eta aurten beti aurrekalari lanetan ibili den mutila, baborrean jarri dut, Joseba bera 4. tostara joan da, Beñat Izagirre baborrean espaldara, Josebak berak esana da, aldaketak egitea gustatu egiten zaio, uste duguna dela, treneroarentzat, eta bere uste horrekin aurrera darrai. Hori sendo gaur, irteran bintzat, eta begira raunean, bate presari gabe raunean nola ari diren. Hortxe dira, hori jotarrak, Kaikuri 2, Hondarribiri 4, eta San Juan asko sufritzen uste dut gaur 4. kale horretatik guztiek arazoak izan dituztela. Kanporaka guztiak duaz, Konparaketa eginda, Kabo baino, 7 segundu bizkorrago doa hori jo. Hori beste datua da. 33 pala hartu dizkiot hori, 34 eskaz, Hondarribiari, eta Kaiku ere, oraintxe Kaikuk aurrea zigin zamarra darama, 34 palan. Zer den aizearen kontra aritzea, guztiak erritmoan bajusiago. Orio buruan, Kaiku eta Hondarribi atzetik. Eta Sara Gandara lankideak gaur erredaziotik estropaden jardunaldia jarraitzeko ardura badu, eta begira bidali dizkigu datuak Amegrobek irabazi dio gaur Meirari. Meira herri honetako Moañako beste arraun elkartea da, Galiziako ligan aurretik duguna 54 punturekin gaur arte, Amegrobe 50, gaur Galiziako banderari garrantzitsuenean, itxasoan, Teresa Herreran, Amegrobek markatu du denborarik onena 20 eta 24, eta Meirak 20 eta 30. Gero Mugardos, Ares, Bilaxoan, Puebla, Txapela eta Kabana. Txapela, nola aldatu diren gauzak, Bai. Mutil batzuk tirane arraunea, eta entrenatzaileak ere Bilaxoanekin hartu du ardura, eta hemen demoraldi batetik bestera gora bera handiak izaten. Aldatu egiten dira, Txapela Orzuluan ikusten dugu, eta berriz Amegrobek duela 3 urte guztia irabazi zuen, eta begira Meirari aurre hartzeko ez du aukeratu estropadarik txarrena. Eizu Ibon, hori jo ondo da, Horiok luze txukuna. Ez daki zer gertatuko den, oraindik 15 minutu falta dira estropa bukatzeko, baina zantzuak, sintomak oso onak dira, ritmo bajuan doazelako, eta estropada handiak egin dituenean, erakutsi duen arraunketa erakusten ari da irtera honetan. Eta Horiok estropada ona egin duenean, joan den 2 urteetan, beti ondo atera dira. Sali da ona emata. 0-8, Kabo baino, 10 segundu bizkorrago, Hori jo, lehen luze hortan. Kaiku egin du ziaboga aparta, Segundu batera jarri da horrein. Segunduren bat edo beste, jandio. Kaikuk 5-11, Hondarribik 5-14,
gero Kabok 5-18, eta orain San Juan. Maniobra ostean 14 segunduko atzerapenarekin, eta San Juanek tiranen denbora markatu du 5:21, eta biak 4. kaletik. Eta behin-behineko zelkapenean, lehen luzearen ostean, Urdaibei 7. tokian. Maniobrak ikusten ari gara. Kaikurena txukuna. Hondarribia ere nahiko ongi. Eta hor da hori jo berriro, 3 segunduko errentarekin. Eta gainera orain Hondarribi sartu da hori 3, Kaiku 4. Ea orain. Ea ba, Hondarribia. Patroien momentu ere bada hau. Bai, esan dugu, hori, bueno, zantzuna ikusi dizkio gula, eta Hondarribiak doai bat erakutsi baldin badu urte hauetan, patxara izan da, naiz eta estropada atzetik hasi, bueno, badaki bere arraunketari eusten, atzetik aurrerakoak egiten, eta iruditzen zait, estropada bikain bat ikusiko dugula, Horra hori jo. Oriok Hondarribiri 4, Kaiku 5 orain. Ea ba. Hondarribi lehen kaletik ari da. Eta aurrez lehen kaletik etortzeko, ez dira ez haintxukun ibili, astillero momentu honak bai, baina txarrak ere bai, eta gora bera gehiago, kale horretatik, eta Portugaletek ere bai. Batez ere une honetan, lehenbiziko bigarren balizara hurbildu bezala, nik uste dut, aldekoago jarreko zaio lehenbiziko kale honi, baldintzari kaskarrenak horri izango dituzte. Eta bandera hemen dago, argi dago. Kabo baino 15 segundu bizkorrago dator orain Orio. Pentsa. Eta bandera txanda honetan dago. Hondarribia 36 pala terdian, ia 37 palan, atzetik aurrera. Orio bere ritmoari eutxiz. Eta hor, gustora jakingo nuken, zein ez doan bere kaletik, irudian garbi ikusten da. Begira ze distantzia dagoen Orio eta Kaikuren artean, eta Orio eta Hondarribiaren artean. 2 segundu, Orio eta Hondarribiren artean, Kaiku 7 segundura, desente galtzen orain, San Juan 16ra. San Juan tiranen denboratan, tiran baino segundu pare bat bizkorrago. Ea ba, asko falta da oraindik, Orio eta Hondarribia, ligako bi oilar handiak, gogoratu, astean zehar bulegotan hartutako erabakia, Getxon, Kaikuri 3 segunduko zigorra jarri zioten, eta oraingoz, elegitea ere badelako, baina oraingoz hori bertan bera geratu da, eta zelkapen nagusian Hondarribiak azken estropadan 4 puntuko errentarekin utzi genuen, baina gaur 5eko abantaila du. Erne, begira, Orio eta Hondarribi parean. Helduko ote dio Hondarribik, esan dugu, aurreko txandetan zenbak gora bera, bere kaletik, lehen kaletik, ea orain. Eta gero, Ibon, 4. ea nolako norabide hartzen duten, da ze erabaki hori ikusi egin beharko da. Hori da, nik uste dut, orain lehenbiziko kaleak bigarrengorekiko aldea hause duela, babesa gehiago du, eta Hondarribiaren entzat orain, une polita da, atzetik aurrera dator, eta ea. Kaiku bigarren luze honetan urrutitxo geratzen ari da, 8-9 segundura. 9 segundu galduta, eta horiek errekuperatzeko zailak iruditzen zaizkit. Hemen Hondarribia. 36 palaterdian, 37 paladan orain. Begira Hondarribia. Bere kaletik, estropadaren buruan kokatu da, Orio segundu batera, haizea orain mendebaldera, eta pixka beherago, 12-13 kilometro, bueno, hor nun bait. San Juan 18ra, San Juan tiranen denboratan, eta hemen dator Hondarribia. Orio ere bai jakina, segundu batean dira eta bilak. Bueno, argi bazira bogari, Horrein nik Hondarribiari abantaila bat ikusten dio. Atzetik aurrera bera dator, eta horrek psikologikoki ematen duen indarra. Ikaragarria Jaun Andreok hemen dagoen emozioa. Gipuzkoaren arteko lehia gogorra txanda honetan. San Juan beste Gipuzkoara pixkat atzerago. Hondarribi eta Orio tosta pare bateko tartea besterik ez. Horixe, Eraziagoak. 10:06, begira Kaboren kronoa. Txikitu egin dute denbora hori, eta aurretik da Hondarribia. Orain estriburrera sartuko da babes bila Hondarribia, seguru. Segundu bat Ziaboga garaian. Ea orain Hondarribia, 2 segundu. Handa orain Kaiku, 8ko atzerapena, San Juan 19ra.
Eta hemen denborak, Hondarribiak 10-06, hori ere horixe eman diote 10-06, Kaikuk 10-14, gero Kabo izango genuke 10-18, Urdaibaik 10-22, Portugaletek 10-25, eta San Juan txanda honetako laugarrena Astilleroren denboran 7. tokian. Hor maniobra errepikatuta eta maniobra irteeran Hondarribik 2 segundu hori, 11 Kaikuri, 23 San Juani. 3 ere bai orain, Hondarribik une batez. 2-3, hortxe dago, Hondarribiarrek atzetik aurrerako estropada eta kolpea eman nahi dute mai gaine. Hori zabal atera da, propio nik uste dut babesaren bila. Eta horiok bestetik, orain, nik uste dut indartxu agertu behar duela, zen edu lehenbiziko luzean, oso arraunketa sendoa eraman dute, eta horri eutxi behar dio, Horri eutxi behar dio, han buelta eman eta gero, 31 askutik izango baitu, Hondarribiari kalea usteko edo ez usteko. Hemen gauza asko gertatu daitezke oraindik. Kaiko 12, Kaikuk lanak ditu egoerari buelta emateko, lan erditan 8 zen, orain 12. Aurrenengo luzea oso ona egin du Kaikuk, hori joren atzetik, baina ea orain. Hondarribik hori, 3. Pentsa, barkatu, Mikel, lehenbiziko ziagoan horiok 6 zituen, Hondarribiarekin. Bigarrengoan jandio dena. Hori da, bigarrengoan jandio, barruraka. Eta gero gainera, bukaeran, Hondarribik bigarren luze hortan egindako lana, buruan izango du, eta aukera gainean nahi badu, norabide aldatzeko, ezta? Bai, noski. Amunarriz patroia. Hori da, horiok utzi ezkeo beti ere, Horiok bigarren kaleari uzten badio, barruraka. Baina orain, adibidez, etortzerakoan, horiok metro asko utzi dizkio, eta Hondarribik hala ere eutsi egin dio. Zergatik? Babesaren bila, ezta? Hori da. Eta horiok alderantziz, ez du hori erabaki, maniobra egin behar zuen jakina, eta metroa galtzeko gogorik ez, Irakoitz Etxeberria. Orain ikuste dut, horiok badaki lehenbiziko luze bikain egin duela, eta kanporaka 2 minutuan eutsi behar dio, Orain eutsi behar dio, kanporaka lehen bezala, lehen gai izan bada, kanporaka Hondarribiari 6 segundu ateratzeko, horri eutsi behar dio, egozkor bere arraunketatik atera gabe. Motorra badutela, erakutsi dutelen. Hor garrantzitsuena nire iritziz, Mikel, izaten da, patxararik ez galtzea. Hor gorputzak gogoak askotan, presaka, arraunketa presakatu araztea ekartzen du, horri eutsi behar dio, horiok. Han, 2 segunduan baldin badira, edo zer gertaliteke eta. Bai, horixe. Bandera dago hemen jokoan, Kabo baino 14 segundu bizkorrago doa orain Hondarribia. Horio beraz, 12-13 segundu bizkorrago. Eta Horio hurbiltzen, Segundu bat, jan nahi dio, jadanik Hondarribiri. Hortxe dira hori jotarra. Galante ikusi behar dugu aurrera. Begira, estribor guztiak ondoan, estrapua dara matela. Bada espada ere. Indotal bisuanketik, Etxeberria eta Mujika kontranketik. Kaiku lan erditan, Hondarribia baino 8 segundu motelago zen, orain 11. San Juan 19, orain 29. Ikaragarri ari dira sufritzen laugarren kale horretatik, eta hemen askotan ikusi dugu Ibon. Estropa eremu honetan. Hor korronteak gaur gainera, 105 koefizientea dugu. Hori da, ilargi betea etzi izango dela, uste dut, bai etzi da, urak bizitzen ari da 105 koefizientea, eta aldeko, eta batez ere kontrako korronteak, laugarren kaleari gehiagi irazaten dio, gehiago irazaten dio. Hondarribi eta Horio lehia bizian, eta bestetik epaimaian hemen lehia bizian, uretako motorra hartu eta irten diren nola definituko ditugu bi hauek. Bi txoro, esan beharko dugu, zerbait gogorragoa ez esategatik. Bai, asmatu duzu, hitz hori erabiltzen nik, bueno. Hortxe, uretako motorrarekin sartu dira, estropadaren moaren erdikaldean daude. Hondarribik hori bat, hor da burruka. Eta hor jarraitzen dute, olatu egiten gainea. Larrutuko dituzte. Ez alditu inor geratuko. Bien bitartean hortxe da. Hori jo, hurbil, Hondarribirekin burrukan, eta ea ba. 80 metro besterik ez, baliza hortxe dute. Argi ba, Pare-parean, maniobra ataria. Bai, pare-parean. Erabakigarria izango da irtera.
zenek aurrea Kabok lehenago 15 eta hartu. 56koa markatu du lehen. Hori orain ere kanporaka azkarrago joan da. Ea ziago, Ea maniobra. Ondarribia bizkorrago. ala dirudi. 11, 15 eta 29 Ondarribi. Bai, bizkorrago, Segundo batean hori jo. Handa orain Kaiku. 11 segunduko atzerapenarekin begira, Ontzi bat. Bai. Maniobra irteeran Ondarribiak hori jori. 2 segundu. 2 segundo. Nik uste dut giratu ere azkarrago egin duela. Azkarrago, Atera behintzat, hala iruditu zait, bai, bai. zerbait gertatu da. Hori erabakigarri izaten da, San Juan, Ene Maria eta Jose. Nora, hau bai pasa. Bai. 30 Ea ba, 3-4 segundu. 4 segundo. Ondarribik, azkarrazko. Tartetxo hor. Zer den ziagoa, Miguel? Zer den ziagoa? Horiok, kanporaka, 3 segundo errekuperatu bizkio, eta ziagogatik irteeran, 4 segundo aurretik da, Ondarribia. Eta azken luzean, hori asko da. Orain horiok erabaki du, bera estriborrera jotzea, aukera hori badu, baina Ondarribiari kalea bigarrena libre utziko duan nahi duen egiteko. 4 segundu, altxorra handia da hori, hemen maniobra berriro. Helikopteroko irudia da, Galiziako telebistak eskinitakoa, Ibon. Sartu batea zamar egin dira. Ontzi azkarrago. Bai, hala dirudi. Behar bada, Dirudi abiadura gehiagoan atera dela. hori da. Bueno, 3 segundu, orain Ondarribi eta Orioren artean, berdeak aurretik. Kabo 19, Kaboren aurretik Kaiku ere kokatuko da. Bandera hemen dago, Ondarribi eta Orioren artean. Kaiku 9 Orio zeharo estriborrera, San Juan 36. Zeharo estriborrera eta eskar batez ere. Begira, tira nola etorri den, Azken luzean, Ikaragarrizko lan egin du bai, Tiranek. laugarren kale hortatik, hori badakite, Irakoitzek eta Makasagak, eta bueno, hemen erabakiak hartu egin behar dira, momentuan hartu behar dira gainera, zeharo joan da hori estriborrera, ikusiko dugu nola ateratzen den. Orioren apustuak garbia izan Bai, da. honek Kaikuren ordea ez? Kaikuk ez du hain garbi joaruntza. Ez zait iruditzen. Ez du hain nabarmen jo. Noski, etxeko trainerua ikusi behar da, eta etxeko traineruak zer egin duen, hori oso adierazgarria da, eta erabaki logikoa da. Garbi, ikusita Tiranek, ze azken luze egin duen, badirudi, Makasagaren eta Irakoitzen erabakia hortik etortzea. Honek ekarri duena da, irura orain. argi, Estropada dugu jaun Andreok. Ondarribi aurretik, Orio irura. Ondarribik ez du erabaki estropada eremua zeharkatzea eta 3. 4. balizaren bila joatea. Ondarribia orain bigarren kalean da, nik esango nuke. Bigarren kale inguruan. Eta ematen du hortzik gehienez berdera joango dala, ez? 3. gora. Hori da. Alderantziz Orio garbi joan da, bere bigarren kaletik 4. gora. Azkar joan da, hori da diferentzia. Eta Kaiku bereari eusten. Haizu, Kaiku 3. ziabogan 11 segunduko Bai. atzerapenarekin zen, da orain 8, Kaiku une kaskarra izan du. Pasa du. Oso, bai, 8. minututik 12. gora, eta orain bestea gaina dator. Orain Ondarribia estriborrera. Orain bai. Orain jodu, Orain nabarmen. Talderantziz, begira Kaiku. Ze erabaki ezberdinak patroiek. 2 segundora, Patroiek eta entrenatzaileek noski. Ondarribi Orio. Orio garbi hartu du erabakia. Goazen 4. kalera, hor dago lehiarako bidea, hor dago Ondarribia gainditzeko bidea. 52 palan hori. Seguruenik, haiek egin dute estropa deremuaren hausnarketa, Segundo bat. eta hortxe dira. Hau ez da erabaki, Hau ez da erabaki. Eta alderantziz, Kaikuk beste norabide hartu du. Eta Kaikuk zazpira da, Uste dut, Ondarribi Orio, segundo batean Bai. jaun Andreo. Argi. Ikaragarrizko estropada dugu hemen. Ondarribi Orio, prestatu bideo finisha, jaun Andreo. hau ez da erabaki. Prestatu bideo finisha. Ikaragarrizko amaiera berriro. Ondarribik, GPS-ak segundo bat 52 palan markatzen Orio. dugu. Kaiku 3. zazpira. Ondarribi Orio. Orio Aiene. Ondarribi. Ondarribi aurretik. Ondarribi. Orio ere hortxe. Ernebiak.
Tosta pare bat! Hondarribia. Tosta pare bat Hondarribi! Hondarribiarentzat. Bandera Hondarribiarentzat! Bai Hondarribi! Orain Orio, bai Orio! Begira Kaiku, lehenbiziko Eta kaletik. Kaikuk begira! Bai, oraintxe Jose Luis Kortak prestatutako kuadrilla zazpira. Bera, azkarren azken luzean. Arrigarria! Bera, azkarren azken luzean. Estropa deremuaren irakurketa ze ezberdina entrenatzaileek ezberdina. eta patroiek. Guztiz ezberdina eta hortxe Hondarribiaren garaipena eta zaleen posa. Hondarribiak azkenean bandera eta berriz ere ze amaiera estua Ibon Gaztañazpi. Oso estua, segundo bakarrean, eta begira, estorpa da bakarrean zenbat, bueno, beti gorakoa ikusi ditugun. Hondarribia zeinen atzera geratu den lehenbiziko luzean. Eta San lortu du- Juan, bai, orantxe San Juan, 43 segundura San Juan darrak, eta egia esan estropada benetan bitxia gaur hemen ikusi Bitxia. duguna Bigoko itxasadarrean. Ze gora bera hundiak Eroa, azkenean, Mikel. begira epaimaian hartutako denbora, 2 segundu. 20-21 83 Hondarribirentzat, Oriorentzat 20-23 82 behin-behineko datuak dira, baina oso garbi ikusi dugu guztiok, bideo finixak ez du, eunenekoak dantzan jarriko ditu, baina ez du posturik aldatuko. Kaiku irugarren 20 eta 29, azkenean zazpira amaitu du, 11 ibili da azken ziabogan, eta ongi moldatu da Kaiku azken luze horretan. Kabo laugarren, Kabo beraz, bihar ohorezko txandan izango da etxean, Boiron zaleen aurrean, sari ederra hori, Urdaibei 5garren, gero 6garren Tiran, 7garren Portu, 8garren Astillero, 9garren San Juan, 10garren Zierbena, gero San Pedro eta Pedreña. Eta Astillero, kolpe ederra gaur, 3 puntu San Pedro hori bekalde hortan, Astillero, San Juan eta Zierbena baino bizkorrago izan delako. Bai, Astillero, bueno, estropada egin du, eta San Pedro hori 3 puntu, bueno, atera dizkio, eta, bueno, esaten ari nintzen, estropada oso eroa ikusi dugula, Pentsa, lehenbiziko ziabogan, Oriok Hondarribiari 6 segundo ateratzen zizkion. Atzetik aurrerako egin du 2garren luzean Hondarribiak. 3garren luzean berriro ere kanporaka Orio errekuperatu egin da. Uste dut estropadaren gakoetako bat, akaso, bueno, gauzarik garrantzitsuena, 3garren ziabogaren irteran, eta hortik, bueno, ziabogaren irterako garrantzia beti azpimarratzea, hor markatu du 3-4 segunduko aldea Hondarribiak, Orio estrigorrera joan da zeharo, eta murriztu egin du distantzia, eta atzetik aurrera estropada egin duen bestea, Kaiku, Kaiku pentsa nola ibili den, 11 segundo galduta, eta azkenean, 7 segundora sartu da, guztiz kontrako erabaki hartuta. Bagorre eratorri eta zeharo. Estropada harrigarria. Eta badoaz agintarien ontzira bermeotarrak, zain egon dira hemen, lehorrera joango ziren pozik, baina elastikoa Aranberrik du, patroirik onenari lakaixak eskainitako elastikoa, eta horren bila doaz, eta hemen Hondarribia garaipen ederra lortu eta gero. Laugarrena, Hondarribia atarrentzat. Pedreñan irabazi zuten, Pasaian ere bai, Getxon ere bai, eta bueno, gaur arte Iruna bandera irabazia bazituzten, Urdaibeik eta Hondarribiak, eta gaur laugarrena Amunarri zen mutilentzat. Orain, ondo ez dut irabazi dute, Bai, dena eman da. Eta zaila, momentu batean erabaki hartu behar, noruz joango gara, eta hortxe ibili dira. Hori da, eta orain eztabaidan hasi ezkero arrauntzaleak zeinina izan den erabaki zuzenena asmatzea, pentsa Orio zeharo estriborrera errekuperatu eginda. Afal ordura arte jarraituko genuke, ez da hori da. horrekin da afalostean ere bai, Ibon. Kaiku zeharo baborrera egin du. Era bat ezberdina. Inork egingo ez lukena, baina azkarren Arresek egin du laugarren luzea eta bandera ordea Hondarribiak gutxi edo gehiago bandera norabidea mantendu. Eutxi egin dio, errentari, 3garren ziabogan hortxe, eta gero errentatxoa lortu, 3 segundu lau ere bai momentu batean, Orio asko hurbildu da, baina ez da nahikoa izan. Amunarrizi 3 puntu, Aranberriri 2, Garmari 1. Hori da gaur ligako lehiaketa batzordeak patroien zelkapenari begira eginiko puntu banaketa, Ibon. Bai, lehen ere esan dugu, baina gauza bat azpimarratu nahiko nuke berriro ere. Zeinen garrantzitsua den ziabogen irteera. Orio eta Hondarribia bate batera sartu dira 3garren ziaboga, han tartetxoa zabaldu du, minutu erdi batean, eta Arresekin heldu du.
zer den, horrelako momentu gakoak, klabeak, askotan estorbadak irabatzeko giltza minutu erdi batean jokatzen da. Bueno, eta hemen da patroien zelkapena. Aranberrik 12, Karpinterok 9, Amunarrizek 7, Zurinagak ere 7. Gero Ormazabal, Alfonso Díaz eta David Álvarez, Galiziaren artean hor berdinketa da. San Juan Darrarekin dira, Ormazabalekin. Aranberrik 12 eta Lakaixaren elastikoarekin jarraituko du eta haren bila joan dira. Gero hurbilduko dira Hondarribiarrak banderaren bila eta Fandikosta sariaren bila. Oso estropada polita ikusi dugu eta interesgarria. Aizetxua gaurko estropada eremua eta burua uste handiak entrenatzaileentzat eta patroientzat. Eta pentsa, Hondarribia, larun batean egin zuena egitetik zetorren, urte oso erregularra darama, baina pasaden astean ez zuen asmatu, gaur berriro ere, goran kokatu da Hondarribia. Orio, nik uste dut gaur ikusi dugula, Orio errekuperatu bat, nik uste dut, zulo handi samarra pasa duela, eta gaur urte hasierako Orio ikusi dugu, eta nahiz eta bigarren egin, gaurko beste garailetako bat da, eta bestetik, Kaikurena ere aipagarria, une batean, 3 minutu oso txarri izan ditu, 8. minututik 11. minutu bitarte horretan, baina errekuperatu eginda, eta nik uste dut denboraldi bukaera edo denboraldi kosita garrantzitsuenei begira, banderak oso zabali daudela, eta lau kuadrilla haundi dauzkagula. Hortxe da, Gorka Aranberri irifartzu, eta Anduezak ere zorionak eman dizkio. TK Ligako presidenteak, Pedro Anduezak, eta hortxe doa Aranberri patroien zelkapenean lidertzan. 20 eta 31 Hondarribiaren azken denbora, zuzendu dituzte bideo finisharen zenbakiak begiratuta, irudiak 20-31, 74. Denbora hori Hondarribiaren zat eta Oriorentzat 2 segundu eta 36 eunen gehiago. Hor da zelkapena, Kaiku 3 eta Kabo 4. Hor da Kabo da Cruz, igo berri bat. Baina esan behar dugu, beti aipatzen duguna, hauek ez zutela maila galdu bere garaian, hauek utzi egin zutela, eta hemen agertu direla berriro, San Miguel Ligara itzuli behar den bezala. Indartxu, kuadrilla sendo batekin. Indartxu eta pentsa zer den hauentzako gaur tiranen, kontrariorik handienaren etxean, aurre hartzea, 4. postuan bukatzea, eta, beraien estorpadarako, ganera herriko festak direnean, eta bihar festa handia biziko dugu, Kabon, eta, esan ezagun gaur ere txanda, ondo irabazi dutela, Hor da Hondarribia, Ibon, bien bitartean, orantxe ekarri dizkigute epaimaitik zerrendak. Azken luzean azkarrena zein, Kaiku. Bigarrena, Tiran. Gero Hondarribi, 3 segundura, eta Orio 5. Bai. Zer den, Zer den, ni zer nahi duzu esatea. Eta San Pedro, azken luzean, 5. denbora, eta San Pedro, 4. kaletik aritu da, Bai. Begira. Hemen gaur askotan esaten da Galizian meigak edo zer esaten da dagoela, Miguel, ez da erresa ulertzea alako tokietan, alako eremuetan, zer dagoen, zer gertatzen den, hemen irakurketa asko egin daitezke, baina kontua da, begira, gaur bandera, Hondarribiak eraman duela. Hor da, San Miguelen elastikoarekin, Joseba Amunarriz. Dirutza ere bai, Fandikosta saria ere hartuko du, eta Ferbentza jaunak Moañako alkateak ere emango dio hemengo bandera. Aitzu, urtea joan da urtea etorri, 32. bandera hemen Moañan, Bada zerbait, eta bihar Boiron, 34. Bai. Hemen tradizio handiko tokia dago, gogoan dut hemen gara batean, San Juan de Tiran ere bazen, Kluba Mikel, eta garai haietan... Bat egin aurretik, Tiranekin. Garai haietan... Remedios eta San Juan, da gero ialkarrekin Tiran. Bueno, ikurriñarekin, Joseba Amunarriz. Begira. Posik bandera astintzen, psikologikoki balio ikaragarria du. Zelkapenari begira ere bai, Hondarribiarentzat hauxe da 4. bandera,
aurten San Miguel Ligan bandera gehien bildu duen Aron elkartea da. Bermeok Urdaibaik 3 ditu, Oriok 2, Kaikuk 1. Laugarren bandera, baina noiz heldu da laugarren bandera, Espainiko txapelketan larumatean zelkatzen zaioan utsegin eta gero. Eta horrek ematen dio, balio erantsi bat. Hori da, trenerio bakoitzak bere bertuteak ditu eta askotan aipatzen dugu, Hondarribitarren bertuterik handienetako bat erregulartasuna dela. Horregatik daude lider, pasaden astean ez zuten asmatu, larun batean ez zuten asmatu, kanpora geratu ziren, favorito zirenean, baina gaur berriro ere demostratu dute, zergatik dauden hor, eta hauek onena adina dabiltzala. Erki, berehala protagonistak gurean, Ibon Gaztainazpi lakidearen eskutik, ea gutxienez Orio eta noski Hondarribiko ordezkariekin hitz egiterik badugun. Eta ea lehen protagonista batzuk ekartzeko moduan garen. Gora Arraunak, zorionak Hondarribia, estropada bikaina egin dute, hortxe dira, momentu ederra dau haientzat. Eta esan bezala, lidertza sendotu egin dute. 108 puntu ditu orain Hondarribiak, Oriok 102, eta Kaikuk 90. Eta diferentzi handia, eta hortxe ditugu, gogoratu bihar, orezko txandan, Hondarribi, Orio, Kaiku eta Kabo arituko direla. Eta hori Boiron izango da, Kabo da Kruzeko kaian. Eta berehala zorionak emateko moduan izango gara Frantxis González Etxabarriri. Egia zen estropada ikusgarri ikusi dugu eta Hondarribiarrek lan bikaina egin dute. Eta berehala beraz protagonistak. Hondarribia nagusi hemen. Ibon Gaztainazpi aurrera Hondarribiarren ordezkariarekin pozik izango dira gaurkoak balio ikaragarria dueta. Bai, alaxe da Mikel gure ondoan, Frantxis González Etxabarri daukagu, Hondarribitarren ordezkaria. Bueno, Frantxis, zorionak urteko laugarren bandera, San Miguel Ligako laugarren denbora da. Akaso, unerik egokienean, pasaden astean gertatu zena paseta gero? Bai, berriro gatoz ligara eta gu itxaropentsu etorri gera Galiziara. Badakigu hemen askotan gauza raroak gertatzen direla, baina gu ziur gaude gure lanain ezkero hor punta-puntan egoteko maila badaukagula. Gaur ere, atzetik aurrerako estropada gainera? Bai, egia esan Orio lehenengo luzea ikusgarri egin du, diferentzien nabarmenak eta dizkigu, baina gero ez dugu bururi galdu, bigarren luzea guk egin dugu oso ona, parean jartzea iritsi gea, eta hortik aurrea estropada oso parekatua joan da, ez hirugarren luzeare oso parean, guk hirugarren ziaboga oso ona egin dugu, hor nik uste diferentzi txiki hori kendu diegula, eta gero azkeneko luzean aguanta, eta ikusi dugu, ez, justo. Urte hasiera, liga hasiera, Oriorena izan zen nola baita esateko, hor momentu txarroa pasatu, gaur beste Orio bat ikusi da, ezta? Bai, gu badakigu, Orio oso talde potentea duela, eta badakigu hor goian ibiliko dela, eta gure arerio gogorra dela, baina, hor ibiliko gara burrukan. Eskerrik asko, Frantxis, da zorionak. Bale, eskerrik asko. Hondarribi hortxe da, berehala Oriotaren ordezkariare hortxe izango da Ibon Gaztainazpirekin, Arostegi jauna, Orio gaur lanak eman dizkio, hortxe izan da burrukan, azken luze zoragarria ikusi dugu, Hondarribiak 20-21, Oriok 20-24, 2 segundu eta 26 besterik ez bien artean, aurrera Ibon. Bai, Mikel gure ondoan Iñaki Arostegi daukagu, Oriotarren ordezkaria. Iñaki, bigarren postua, Orion, beti txarra esaten zen, baina kaso urteko bigarren posturik pozgarriena? Behintzat garrantzitsua zen lehenko aste bukaeran sentazio positibo horiek izan da gero, pixka berrestia, eta nik uste estropa polita indeula, eta alde hortatik guztua egoteko modukoa, baina gero pena da, lehin deun lehenengo luze hori bikain hori eta gero, bigarrengo luzean Hondarribitarrekin dute egia zen izugarrizko luzea, eta hor pena izan da hor burrukan ongea bukaera arte, eta pena pixkatekin bandera ez lortzatik, baina bestalde bai, sentsazio noiai badirudi errekuperatzen nahi gala berriz ere. Liga hasiera aparte izan zen Oriorena, gero ibili zarete emaitzekin daguna asmatu ezinik, gaur beste Orio bat ikusi da, ezta?
Bai, bueno, espero genuen pixka bat hemendik aurrera ja beste hori ikustea. Eta, bueno, gaur sentsazio horiek onak izan dira, eta, a ber, hemendik aurrera ere hori berretxe egin behar dugu. Ea bihar, Iñaki. Venga, ba, eskerrik asko. Arostegi jaunaren azalpenak eta Abando jaunare hementxe dugu, Kaikutarren ordezkaria, Kaikuk estropada ederra egin du, azken luzean gainera Kaiku azkarrena izan da, besten gandik erabateko norabide ezberdin hartuta gainera, eta asmatu egin dute, eta gaur pentsatzen dute korta posik izango dela, azken luze horretan asmatu dute, ea zer dioen Abando jaunak, aurrera Ibon. Bai, jauna Mikel, hementxe daukagu Pedro Mari Abando, Kaikukoen ordezkaria. Bueno, Pedro Mari, hirugarren gaurko estropada, gora beraz beteriko egin duzu, ezta? Bai, egidanik uste dut kanpoko balizatik ikusten zen alde asko zegoela. Lehenengo eta bigarren batez hirugarren eta laugarren konparatu ez zegoen zer ikusirik. Eta nik uste dut estropada oso ona egin dugula, eta besterik ez da ikusi hor lehenengo bigarren egin dugula lehenengo lizoan, hirugarren eta laugarrena gurutzatu hirugarren kaletik, ateatzen zen laugarren kaletik, eta maitxuten hemen lehenengo kalean, eta hor denparik onena, ez da, Harrigarria egin zaigu zuen azken erabaki hori. Denak estriborrera jo dute, zuek bagorrera. Bai, eta aletoz izan handik 12 segundotik, ero amaitxu 7 segundu, ez da, orduan, ni uste dut estrategiak hor bere ikusi da hor maixu bat dela. Ederki ba, Pedro Mari, ea bihar. Bale, eskerrik asko. Oso ondo, zorionak irurei egia esan Euskal Ordezkaritza bikaina izan dugu gaurko honetan, Hondarribi, Orio, Kaiku, eta beretan ikusgarria gaur hemen izan duguna. Bukatu da jaun Andreok estropada ederra, batipat horrezko txandan izandako burruka. Bihar gehiago, hortxe dira Hondarribiarrak, Ibon Gaztañazpi, eta egia esan paregabekoa izan da, beste askotan bezala, estropada amaiera gaurkoan ere. Hori da, estropada amaiera, eta nik uste dut gaur estropada oso eroa ikusi dugula, eta ea bihar, arraunzalea posik egoteko moduan da, beste bihar itzordua daukagulako. Ederki, 12 jaun Andreok, bihar Boiroko bandera izango da jokoan, Cabo da Cruzeko kaian. Besterik ez, agur bero bat guztioi Moañatik. Ondo bizi! San Miguel Liga, denok egiten dugu arra. Parte hartu eta eskura